era un hombre humilde, recursos económicos. Honen helburua zen, gaztei ezagutzera ematea zein zen Juanito López. Hain batetik aurreakoak ezagutu benun gehiago gutxigo, baina belaunaldi berriek normalan bezala, desente hiltzalako, ez zuten ezagutu. Orduan, DBH begirazion, DBH ikaslei begirazion, 12-16 urteko ikasleentzat, Tolosako ikastetxetan, denei gonbidapena luze duen, eta erantzun, onsamarra esan dezakegu, kopuru zehatza ez dakit, hor hamarnaka batzuk badaudean, beran dauzkezue erakusketan. Eta, pixka bat saiako eragi eskatze genien, ez? Juanito Lópezen arte espiritura bere marrazki estilora hurbiltzea. Bere marrazki estiloa zein zen, ez da karikatura ditzea da, marrazkia, aktualieko personaiak, Tolosakoak, kanpokoak, famatuak, eta askotan batzutan argazkia jartzen ziren. Aurpegien argazkia bere lagunek, inguruko jendea, ofende famatuen. Beste batzutan ez zituzen argazki jartzen. Eta hori behintzat lortu du, islatu dute informazioa bialdu genien ikastetxei, bere ikasleek ikusi dituze pixka bat ze marrazki motea egiten zituen, eta hurbildu dira. Eta orain jakingo dugu irabazten izenak, eta este sarituak ere bai. Alde batetik, lehen erin diaulako erakusketa, bai txinpartalkeak, kulturetxean garai baten hiltzanen egin zen, bai. Eta nahi genuen, lehengo atala izan zen bizka liburua, aurkeztu genuen hori inauteria aurretik, inauterikin lotura berezia zelako baitare, baina ikusten genuen herriari ezagutzera emateko baitare argazki erakusketa bat, argazki eta eskultura erakusketa eta marrazki erakusketa. Zergatik, gorreta dauzkagu hainbat lan, kalean ere beste hainbat daude, noski, kalekoak ere bisitatzea gomidatzen ditugu, herritar guztiak, baina nahi genuen horako leku baten, Tolosan, Aranburu jauregian, erakusketa batin, hori pixka bat, bere argazkiak, bere bizitza, bere lana, bere familia, bere inauteri zaletasun hori, bere obra noski, eskultura asko da baita ere, egurrezkoa batez ere, gorretaz ezkena familiak eta lagunek eta bar, eta gero marrazkienare bai, marrazkiak hainbat, marrazki lehiaketa egin lotuta da baita ere, hainbat elkartetan, tabernatan, lagunei egindako marrazki estil hori ezagutzera emateko. Gure ideia izan da, noterietan, karrozak nola volumena asko egotzeuten, jende asko ezin du loen, eta orduan, marrazki honetan ere hojak erakutsi, jende guztia joten aratxeta eta aztegiara kejatzen, eta jende guztia karrozan kontra volumena oso alto jartzutelako, eta horretaz nahi kexatu. Alde bat gone izan da eta bestaldean ni, baina pixkat lagundu egin geha bion artean. Egia esan azkenengo momentu nire egaten hain deo. Eske, santziguten azkenengo momentu errepasatuen bar genula boligrafo beltzakin eta ardunten azkenengo momentu nire. Eskerrak denbora mantzigula ze bestela, egiteko zan erdiekin da. Ni aukeratu nuen estatu batuetako gaia zen. Ni juten nintzen telebistara albistea jartzen dituen, eta denbora guztien, Donald Trump, estatu batuak, eta horra denbora guztien. Eta orduan, buratu zitzaidan, hori egitea, estatu batuk. Gero ere jarri ditut historia, eta, jarriet historia gaur egungo gauzekin. Adibidez, Donald Trumpetik Washington gera. Gero ere jarri ditut, igual, bi humorezko puntu diala adibidez. Hemen dago Hillary Clinton saiatzen Donald Trumpen dagoen lekua egoten, eta gero hemen Donald Trump deabruaren deabru bat bezala.